Katapulta sortzaileen plataforma bat da, sortzaileek antolatutakoa, eta hauei laguntza edo eskaintzeko sortu dana. Musikaren munduko jende batek hasi zuen, eta hauen ustez, hauek esaten zutena da, azkenean ikusten zutela beraien lanaren 80% gestioa zala eta bakarrik 20% ematen zutela musika egiten. Orduan, beraien esperientzia eta gestio horretan ikasitakoa beste jendeari eskaintzea pentsatu zuten, eta hauxe da Katapulta, ez? Sortzaileek beraien 100% sortzen eman dezaten, aukera ematen digun plataforma. Badaude hitzaldi oso interesgarriak, oraintxe ikusi dugu Ikerne Jimenez estenografia aditu baten hitzaldi oso interesgarri bat, eta horretaz gain nik animatuko nuke jendea kontzertuak ikustera, Tristan Crowley, Charlie Atki eta Jan Follen kontzertuak adibidez, edo Mostrenko kolektiboaren antzerki performance modukoa, Kriston Kino egingo duten dantza eta pelikulaen proiekzio moduko gauza oso polit eta oso berezia. Atzo espazioa prestatzen genuen bitartean ensaio batzuk ikusi ahal izan genituen, eta benetan merezi duela esango nuke. Hemengo jendeak nik uste maila nahiko altua agertzen ari dela, eta ez degula oso urrutira joan behar, sormen maila interesgarria aurkitzeko.